Egunon lagunak, laugarren eguna, gaur osteguna da. Zer modu zaudete, zer modu etzetik. Bani hemen gaur etorri naiz beste ipuintza bat kontatzera. Venga, prestatuko gara bai? Begiak ondo ireki, itzi, ireki, belarriak ondo garbitu, ilea belarrien atzetik, ahoa ondo eki, bale, ikusten dugu, entzuten dugu, eta izilik gaude, bale ba. Gaur, asko gustatzen zaizuen ipuin bat ekarri dizuet. Gogoratzen duzue? Ez, dio monstru txikik. Venga, bagoaz. Txun, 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 txun. Ui, monstrua txiki etxean dago. Egunkaria irakurtzen dabil. Eta lasai dago bere esnea eta bere gaietak jaten. Baina orduan... norbaitek atea jo du. Ai ama, monstru handia da. Oi, ez diot ireki nahi. Berarekin ez naiz divertitzen. Ez diot atea irekiko. Baina monstru handi. Berriro atea joka dabil. Berarekin ez naiz divertitzen. Monstru handik beti agindu nahi du. Baina ni ez naiz ausartzen ez ere esatera. Ideia bat daukadanean, berak lapurtu egiten dit. Eta adibidez, nik esaten dudanean, eskutaketetara jolastu nahi dudala, gero berak esaten du. Badakit, eskutaketetara jolastu gaitezke. Eta hori ez da egin behar. Baina ni ez naiz ausartzen ez ere esatera. Eta marrazki bat egiten dudanean, beti zirriborroak egiten dizkit. Eta gero apurtu egiten dit marrazkia. Eta gainera, nire rotulkiei ez di etapa jartzen. Eta gero apurtu egiten zaizkit rotulkiak. Baina ni ez naiz ausartzen ez ere esatera. Eta esaten diodanean, atzo ikusi nuen muskerra. Berak esaten dit, bota duzula muskerra. Eta hori ez da egia, baina ni ez naiz ausartzen ez ere esatera. Eta txikitxoak molestatzeko eskatzen dit, eta gero berak barre egiten du. Eta hori ez da egin behar, txikiak zaindu egin behar dira. Baina ni ez naiz ausartzen ez ere esatera. Eta amatxoren poltsatik dirua lapurtzen du. Eta hori ez da egin behar, baina ni ez naiz ausartzen ez ere esatera. Ai ama, monstru handi berriro da bildeika, ez diot ireki nahi, baina azkenean sartu egingo da eta dana hankaz gora jarriko du. Ai ama, ireki behar diot atea. Ireki behar diot atea eta ausartu behar naiz esatera. Ez! Ai, monstru txiki, ez egin oiukarik. Bakarrik nahi nuen zurekin arrantza egitea. Ez, ez eta ez! Ez dut zurekin arrantza egin nahi. Ez zait gustatzen zurekin jolastea. Baina monstru txiki, ondo portatuko naiz. Bale, baino nire rotulkiak ez apurtu gehiago. Eta amaren poltsatik ezin duzu dirurik lapurtu. Eta niri ere tokatuko zait egunen batean izkutatzea. Eta ez esan puskerrak botatzen ditudanik. Bale, monstru txiki, ondo portatuko naiz. Benetan? Bai, baina ez egin oiukarik. Monstru txiki eta monstru handi
Elkarrekin askaria hartu dute. Monstro handik sagar handi bat jandu. Eta monstru txikik laranja txikitxo bat. Eta biak esne hartu dute. Gero, arrantza egitera joan dira. Monstro handik horrelako arrain handi bat harrapatu du. Eta monstru txikik horrelako arrain txiki harrapatu du. Eta monstru txikik badaki monstro handi berriz ere gaizki portatzen bada, ausartu behar dela esatera, ez! Eta hala bada, edo ez bada, zar dadila kalabazan eta atera dadila zuen etxeetan. Gustatu zaizue ipuina? Ez diezue beldurra euki behar monstruitoei. Badakizue bakarrik gure buruan existitzen direla. Eta hemendik aurrera, badakizue norbait zuek zirikatzen bazaituzte, esan behar diozuela, ez! Bueno, lagunak, oso egun polita pasa eta bihar ipuin berri bat kontatuko dugu, bale? Mila musu eta zoriontsu izan. Agur, agur!